zeon zer, pues hori kontuatzen gau, esitzen gara, agera jotzen dugu laguntza eskerra. Elkartetia dago, eta lan asko iten dutenak, txikia dianak, eta bere txikitasunean balore asko lan duantzen dutenak, eta gainera, pues, gehienetan gazteleraz bizidea. Gai, arazo baten inguruan bildutako jendea daulako, ez, eta azkenean hizkuntza hor, bigabe, bigabe, laugarren mailako izan diteke. Normala denez, normalean elkarte hauek gazteleraz bizidea, hori gorriak ere bai gazteleraz daude, eta askotan euskaldunak gure arazo potolo existentzialista munduan tokia daukago ez daukago gure hizkuntza desagertuko da izan zen beltiko gure arazo potolak dauzkago eta errealitate txiki xume ikusten zen dietatik nahiko aparte bizi izan behar eta iruditzen zaigu gaur egun oso importantea dela elkarte guzti txiki hauekin lan bat egitea.